hau sekretupean eraman dugu, genuelako bapatean diskoso batera, bizatu gabe eta hola, eta ideia brillantea zen, baina pixkat aldapa gore zait bukaeran, sekretua gordetze hori, eta izan da, bai, azkenean ja nuen gogoa askatzeko. Ziklo amaiera ikusten nuen eta batetik zegoen, neke hori eta geratzeko beharra benetan eta bestetik, beste nonbaitetik sortzeko aukera, ez? Pixka marka hori alde batera utzi eta ikustea zer ateatzen den hortik, ez? Betetzeko denak kantu hauek osotasunean bilduma, sekuentzia bat osatzen dute eta nik saiatzen naiz ikuspegi hori zaintzen, ez? Eta ez dakit, impresioa daukat, pixka bat, hainbat taldek ez, bost o 6 single aurkezte dituzte disko atera, baina lehen bakoitza bere bideoklipakin, 10 making of, zein jaintzen nagoen, zein makillatu nagoen, ez zer. Uste dut horrekin behar bat entzunaldi gehiago ikuiko ditugula, pixkate algoritmoari ematen diogula nahi duen hori, ez? Eta estrategia bat da, baina ez ote duen horrek musikari ez ote dion zerbait kentzen, ez? Iruditzen zait. Nik nahi nuen mundu guztiak edukitzea aukera lehenengo minututik diskoa osorik entzuteko. Beste ziklo baten hasiera hori argi dago, baina hasiera bat, pixkate trampada hori ez, pixkate trascendentzia kentzeko ez dakit nola esan ez. Baina bai, bestetik aldarrikatzeko ere bai, nik uste sorkuntza edo kantagintza badela ere bai onartze ariketa bat bidean geratzen diren beste ideia horiek guztiak ez, eta oso gogorra da hori, baina ikasten duzu hori onartzen ez, eta niri disko hau pozik nago diskoarekin, baina askoz gehiago gustatzen zitean kanpoan geratu den beste atera ez den disko hori, ez? Eta zergatik atera duzu hau orduan? Batzutan hasten zara eta prozesuan kantuak berak markatzen dizu, muga batzuk jartzen dizu, zu daukazu letra puska bat eta gero etortzen dizu doinua eta zaten dizu hemendik ezin duzu joan, inurri bat bezala behatzak jartzen dizuna, holako zerbait da. Eta, diskoak azkenan hartzen du forma bat. Eta hori dominatzen saiatzen zara, baina zeuk ezakazu erabateko botererik. Izan da ustutze bat, kimaketa bat eta autoestetiko bat ere ez. Grabaketa moldetik hasita egin dugu grabaketa gehiena 8 pistako analogiko batean. Eta gaur egun badaukazu aukera geruzak egitze joateko eta perfektzia eta hori ondo dago, baina sortze prozesuan horrek nire ustez pixka nagitu egiten zaitu edo ez dakit nola esan. Zera itentziaren giharra nahi duzu, ahuldu egiten du horrek, ze ikustu duzu daukazula paleta guztia, ez? Konparatzen du paperdendarekin eta daukazula paperdenda osoa ez, zure esku. Eta aldiz guk esan dugu ez, daukagu arkatz bat eta ez dakit, margo gorri bat, adibidez. Egin dezagun diskoa honekin, ez? Eta horrek zuzenean ikuste sormenari eragiten diola eta hasi behar zarela hasieratik erabakiak hartzen, ez? Nik uste denak daukala olako koherentzia estetiko eta lan egiteko orduan hartutako autuekin badagoela inkluso portadarekin, soinuarekin, kantuekin, soiltzekin, hitzekin saiatu gara koherentzia bat egon zedin, ez? Eta nik El Petit de Galeril taldea soinuarekin enamoratu nintzen, oen dela urte batzuk, eta iruditzen zen Katalunian ointxe bertan ekoizpen mundua dagoela beste maila batean, ez? Eta konkretuki, El Petit de Galerilen diskoetan ikusten nuen zerbait hemen ez dudana beste inon entzuten, ez? Eta pistan atzetik egon nintzen, ez? Gero zuzenekoan ikusi nituen eta izan zen alako epifania, kriston bolazo bat izan zen, eta hor hasi nintzen Jordi Matasen atzetik edo,
Grabatu dugu gehiena hirurok, Joan Jordi eta hirurok zuzenean jotzen. Oso prozesu antigualekoa egin dugu, nolabait esateko, musikien gabe edo ordenagailuak ere erabilitugu, ez gara. Baina, orokorrean, hori zen, ez, hiru mikrofono bateriarentzako. Hori oso ezoikoa da gaur egun, ez. Orain emaitzarekin oso pozizionago, baina bere momentuan, ez da erresa izan, ez, eta gero beste ni izan naiz oso ensaioaren aldekoa beti, ez, ensaio, eta orduak sartzea, eta aldiz Jordik esan zidan ezetz, ez, ensaioetan kantuek hartzen dutela ja bide bat, eta gero hortik irtetzea oso zaila dela, eta berak nahi zuen estudioan gertatzen hori, ez, magia edo, erabakiak estudioan bertan hartzea. Netzako ahotsa eta basua dira disko honetako zutabeak, ez, eta ahotsarena klasiko bat da, eta topiko bat, baina gero ez dugu betetzen. Ahotsa... Zer ez dugu betetzen? Ahotsa dela kantu baten totemak ahotsa da, eta entzun behar dena, eta dena eraiki behar da ahotsaren inguruan. Eta hori da topiko bat, baina gero hasten gara kantua bomboaren soinuarekin, eta guztiz aldrebesa. Oinarri erritmikotik eta ezaki zer, eraikitzen gara, eta azkenean ahots bat dago, normalean bukaeran grabatzen da, eta presaka, eta, garrantzitsuena da hitza eta ahotsa, ez? Eta disko honetan hori errespetatu da hasieratik eta Jordik oso argi eduki du, eta nola eraiki den dena ahotsaren alde, ez? Hutsuneak utziaz, eta dena oso garbi, oso aratz dago, oso garbi dago dena, justo ahotsaren emozio hori areagotzeko edo ezakin nola esan. Itxasoak olatuak dakarzki. Banekien fokoa daukiko nuela eta eskerrak, nahiz eta batzutan sormen prozesuan esaten nuen, ez? Ostia, nola egin nuen jaio musika edo bere, jaztuta daukat, eta inozentzia hori edo hori oso zaila berreskuratzen, ez? Sentipena daukat hori gauzak errezago zirela inor begiratze guenean, eta orain aldiz, ostia. Baina saiatzen zara, bai. Ezin duzu sortu jendearentzat, sortu behar duzu zure jakinmin artistikoa asetzeko, ezakit. Utzi nuen pixka bat motxila hori kentzeko, baina impresioa dut batzutan ustearekin motxila zamatu egin dela. Bai, presioa da, baina entzulari gabe ez dago musikarik, eta orduan ongitorria presio hori, ez? Berriozteko aro honetan ere helburuetako bat bazen beste nonbaitetik idaztea, edo idazkerean halako klik bat egitea eta beste zerbait eskaintzea. Eta kantu batzutan uste lortu dela, eta beste batzutan igual ez hainbeste. Baina ikusten dut etxe bat bezalako letra bat, hor bai ikusten dut badagola beste zerbait, oain arte egin ez dudana, adibidez, ez, edo, eta da, egun edo gai prosaikoagoetatik edo kostumbrismoa irakurri izan dut, eta da hori, ez, sukalde batean edo egongela batean gertatzen den, edo ez da zer gertatzen, baina iradokitzen duzu hor gauza desente, ez, bada denboraren iragitea hori badago diskoan nahi gabe, ez da zuzenean esaten, baina hor hiloben asuntoa, gurasoak galtzeko, bildur horiek, eta kantu honekin eduki nuen olako diskotik kanpo uzteko, bai, hori askotan gertatu ziren, baina distintoak esan zidan eta esperientziak esan zidan, ez utzi kanpoan. Pentsatzen oso personala zen, gehiegi. Niretzako bi gauza ezberdin dira, letragintza eta poemagintza. Baina, badago ahalegin poetiko bat, zenbait figuratan eta batez ere kantu batzutan edo besterik ez kantuan adibidez. Hor ere badago letra narratiboagoa edo ez dakit eta ale batzuekin gustora geratu naiz, logikoa den bezala, eta beste batzuekin, ez nago disgustora, baina oraindik ere ez dutu beharko nuke gehiago, bai. Hasiera honek daukan beste berezitasun bat da, nire bakarkako, ez nago bakarrik, baina bakarkako lana da. Nire izenez sinatzea horrekin ere eduki ditut. Ez?
Ba, gero, iruditzen diskoa nola zijoan eta ikusita, ez zentzu osoa zeukala azkenean ere izenarekin sinatzea, ez? Eta egin batean sentitzen naiz ordezkatua edo representatua disko honetan, ez? Eta orduan soiltasuna eta horrekin bat zetorren ere izenarekin sinatzearen hori ikuste. Oraindik pentsatzea musikaz bizi naizela, orain gogatzen naiz hori 14 urtekin horintzenean, iritsi zen mirari bat eta egunero esaten dut, nekea sentitzen duzunean ez, edo baloratu beharreko zerbait ez. Argi dago, sistema edo ez dakit nola zen, ez dagoela prest ez, musikari izateko. Da holako salbuespen egoera bat, erabatekoa eta bueno, beti zaudela zintzilik, ari hortatik zintzilik, ez? Hemen izan dugu batzutan pixka txiki izatearen ez dakit, erromantizazio bat eta horrekin beti ez naiz ados egon. Baina, bueno, era berean marabila bat da, euskal eszenan sortzen diren proiektu asko eta asko, defizitarioak erabat eta bakanak, hizkuntzatik hasita eta nola merkatuaren zama hori ez dugun hemen gainean edo normalean hortik sortzen dira oso gauza ederrak ez. Eta hor bai ikusten du zerbait berezia eta politia ez, baina gero prekariedadea romantizatzea horrekin ez nago ados eta berez txikitasunak ez dakit, beti erantzten zaio xarma ez, eta batzutan bai, baina beste batzutan puta mierda bat da, publikorik ez eukitzea edo ekosistema kultural hau oso ahula dela eta ez daukagula ezer ez, komunikabide egokienez edo laguntzei egokienez edo, ekosistema horrek aje asko dauzkala ez, eta hori presente eduki behar dugu. Nondik sortzen dugun, zeinentzako sortzen dugun, eta gauzatutan okerrera goazela, uste dut. Bai, hizkuntzaren afera adibidez, horrek asko kezkatzen nago adibidez. Irten bide bat bada, ez da izango hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Pejoratiboki hitz egiteko modu bat, arrakasta izango balitz zuzenean, artistikoki balio gutxiago daukan zerbait. Eta hori ez da, hori netzako da akats eta, holako konplejo bat da nire ustez. Beti egon da, jendea mugitu duen taldeak eta jende gutxi mugitu duen taldeak. Osea, laboatik, legorriakera, ertzaineketik, emeakera, ez? Hori beti egin da eta egongo da. Mainstream deitu nahi dugu? Bale. Hombre, mainstreama da, iari-arra, osea, ezin zaigu aztu, batzutan jokatzen dugu normalidade baten biziko bagina bezala eta hori trampa egitea da, solitariora gainera. Hizkuntzarekin esaten dugun bezala, normalidadea bez, igual euskalduna, sortzaile euskalduna baino euskaltzaleak beharko ditugu, ez? Iruditzen zait, normalidadea oso urruti dagoela oraindik eta, hor badaukagula, ez dakit ardura bat, baina ja kasi nago punto, batuaren aldeko aldarri bat egiteko, eta kristo pereza ematen dit, baina ontara nago. Ja ikusita ez bakarrik hizkuntza nasketak eta bar. Eta normalizatzea beste hizkuntzetan ez da hori gertatzen. Aldi berean, noski, garaiak ere badira, aroak eta modak eta bar, ez? Batzutan pentsatzen dut, igual lorpen bat da, Igual lorpen bat da, talde batzuek egiteak 3 kantu euskeraz Durangon eta Gaztean egoteko. Igual euskaldungoaren lorpen bat da, baina niretzako ez da nahikoa. Oso proiektu interesgarria daude. Eta badago lako atomizazio bat edo ez dakit estiloen aldetik eta
Oso interesgarria, badago underground bat ere oso, bueno, oso aberatsa nire ustez. Baina, bueno, gure aje guztiak ere hor jarraitzen dute, hori, netzako hori, testu ingura oso importantea da, eta gu gaude, pues, hizkuntza, bueno, kultur sistema zapaldu batean, azkenean. Gauzak ez dira